Bueno, bagoaz buruketa irakurtzera, zehaztu zein den bi bat puntuan i berdin bi x-ken hiru zuzenarekiko ukitzailea den eta 5-2 puntutik igarotzen den i berdin ax berbi gehi bx gehi c parabola. Bueno, kontua da parabola hau ebatzi behar dugula eta horretarako egin behar duguna da a, b eta c koefizienten kalkulua. Orduan, hiru ezezagun direnez, hiru ekuazio behar ditugu. Orduan, aurkitu behar ditugu buruketa honetan hiru datu. Ze datu bakoitza bihurtuko dugu ekuazio bat. Bueno, hemen aldamenean egin dut buruketanen irudia, ikusten duzuen bezala, marraztu dut parabola bat. Nik konkretuki parabola honen forma ez dut ezagutzen, baina hau balio du. Eta esaten digute 5-2 puntutik pasatzen dela, beraz hemen dago 5-2 puntua, eta esaten digute bi bat puntuan, adibidez bi bat puntua egon daiteke hemen, i berdin bi x-ken hiru zuzenarekiko ukitzailea dela. Hau da, bi bat puntutik pasatzen den zuzen ukitzailearen ekuazioa dela bi x-ken hiru. Bale, orduan, zeintzuk dira ditugun datuak? Bueno, alde batetik puntuak, bale? Parabolaren bi puntu ezagutzen ditugu, beraz, ordezkatuko ditugu. Bi bat puntua, ordezkatzen baldin badot, geratzen zaigu bat berdin, laua, gehi bi, b, gehi c. Eta 5-2 puntua ordezkatzen baldin badugu, geratzen zaigu -2 berdin, 25a, gehi 5b, gehi c. Bueno, momentuz bakarrik ditugu bi ekuazio. Bi ekuazio hauekin ja zeozer egin daiket, Adibidez, laburtzen metodo aplikatzen badot hemen eta bien arteko kenketa egiten badot, geratuko litzaiguke bat ken -2, da bat gehi bi egitea bezala, 3. Lau ken 25, -21a. 2b ken 5b minus 3b eta c ken c 0. Orduan, begira, zehozer aurreratu dugu, zehorein daukagun ekuazioa bi ez ezagun bakarrik ditu. Behar dugu beste ekuazio bat, ezta? Esan dugu 3 behar ditugula, bat, bi, 3. Begira, 3 hemen dago. Esaten badigu, bi bat puntutik pasatzen den zuzen ukitzailearen ekuazioa hau dala, nik baldin badakit zuzen ukitzaile honen malda, jakin daiket ere bai, parabola honen deribatuak puntu honetan emango duena. Gogoratu, puntu baten zuzen ukitzailearen malda eta puntu horretan funtzioak daukan deribatuaren balioa gauza bera dela. Balio berdina daukate, orduan. Zuzen honen kasuan, zein izango litzateke malda? Bi, ezta? Malda bi. Orduan, gure parabolaren deribatua puntu horretan, x denean bi kasu honetan, izango da bi. Kasualidadea, x eta maldaren, deribatuaren balioa gauza bera izatea, bale? Baina horrela da, esaten digute bi bat puntuan, hau da, x denean bi eta y danean bat, malda, deribatuaren balioa izan behar dela bi. Ze puntu honetatik pasatzen den zuzen ukitzailearen malda, bi da. Orduan, egingo dugun lehenengo gauza izango da, gure parabola deribatuko dugu, izango litzateke bi ax gehi b. Eta orain ordezkatuko dugu x dagoen lekuan bi eta berdin bi egingo dugu. Beraz, geratuko litzaiguke lau a gehi b berdin bi. Orduan orain, bi ekuazio hauekin ebatzi behar dugu nahi dozuen bezala laburtze, ordezkatze, berdintze metodoa, nik adibidez egingo dut orain ordezkatze metodoa. Hau da, nik hemen kalkulatuko dut beren balioa, dala bi ken laua, eta ordezkatuko dut ekuazio honetan. Orduan geratuko litzaiguke 3 berdin minus 21 a, ken 3 bider eta b jarri beharrean jarriko dut beren balioa dala bi ken laua. Orduan geratzen zaigu 3 berdin minus 21 a, ken 6 gehi 12 a. Orduan, pasatzen dugu ak guztiak beste aldera eta geratzen zaigu 21 a ken 12 a berdin minus 6 minus 3. 21 ken 12 da bederatzia. Eta minus 6 minus 3 minus bederatzi. Beraz, a berdin minus 1. Orain, a hori ordezkatuko dugu hemen eta orduan beren balioa kalkulatuko dugu. B izango da bi ken lau bider minus 1, beraz, 6. Eta geratzen zaigu beste koefiziente bat kalkulatzeko dela C koefizientea, bai? Orduan, C koefizientea kalkulatu dezakegu adibidez ekuazio honetatik.
Orduan, ekuazio honetan ordezkatuko dugu a eta beren balioak, hau da, a dagoen lekuan jarriko dugu -1, momentu bat, egingo dut beste kolore batetan, ze bestela nahastu egingo da guztia, izango litzateke bat berdin, lau bider -1, gehi bi bider 6, gehi c. Orduan, bat berdin -lau, gehi 12, gehi c. 12ken lau 8, beste aldera pasatzen badugu -8 izango litzateke, beraz, c berdin -7. Beraz, gure parabolaren ekuazioa izango da -x ber bi gehi 6x ken 7.